Eta, bueno, hemen eginen udarea, sagarra, melokotoia eta bar, eta bestela mango aukeratutakoa. Egi esan, azken aldin, fruta hontaz maite mindinez. Oso goxoa da, oso freskoa da. Testuraldetik hori da. Egi esan ezin dizuet nik esan gehiegi bere ezaugarren aldetik. Bai, orduan favorez, bota. Nirakit, erakutsi ziaten, helduta ero ona zein dan jakiteko zein dan trukoa. Azaldu aldut? Bai. Hartzen dizut. Hemen, txortenean, jak holan altzau, ero askure inolan, txas, eta usain jo. Zigor, oso ongi, baino esnea goraka ijoa. Jo kontrolatu da, bitu. Xit, geldi hor, sarri. Bueno, usaintzen duzu lan pixkat sustraia, eta usaia, mango usaia aukiten badau. Baina hori gaur egun ezin dain, saltokitan. Plastikozko... Hola, diskutauta? Bueno, beste modu bat. A ver, baina egia da, jakiteko hobekien da ona, holan da, ezin da, bueno, baina bestela, ekututa eta biguna badau, horrek ez du esan nahi gozoa dauenik. Ez du zetan gozoa egon behar. Usaiana da, euneko hori bereizgarririk nabarmenena esan genezake? Bai. Honek, gehi esango izut, ez dauka mango usek gehi. Bauka pixat, baina, bueno, eta biguna dago, baina, bueno, hori izaten da, nik truko on bat. Eta hori erakutziko izaten ni Nikaraguan. Hemen aipatu dut, Nikaraguan egon ginean, hemen olako mango pare bateatik zemat horretzen dugu. 5 euro, bai. Hain txikingatik ez daki, baino, bai. Horti, mangoa ez da merkea, esan daigur. Eta han esan zen, hemen esan du, $5 poltsakada bate mango daukazu. Osea, numek hiltze zuten, jaurtikare moduan, gerrak itxiko beraien artean. Eta beno, zaugarri hau edo bereizteko ez baduzu erabili nahi edo saltokitan ezin delako eta bar, betiko konfidantzako fruta dendara joan eta saltokiko bertakoak esango dizu baitu nire ustetan hau edo nik mango ingurun olako jakinduririk ez dauket, jatea gustatzen zait, bereziki guain azken albola da, baina bai esan dizazueket pixkat bitxikeria aldera edo izenan jatorrien nun da hon. Hori bai, olako gauzek eta bilatzea gustatzen zait eta bilatut. Eta izenan hon dira, pitu hori nik enekian? Bai, berez mangatik dator. Manga hitz hau edo indiarra da, indiar jatorrikoa da, fruitue berez. Eta antza denez, Portugalgo merkatarik bertan finkatu zienen, Indiako hegoalden hitz hau bere ganatu zuten manga honi izendatzeko edo honi izena emateko. Gerora, Britainiar merkatarik merkaturatu zuenen hemen inguru hontan manga hitz hori mangora bueltatu edo eraldatu eta mango daukegu gure arten. Bakizu noizti? Noizti. 15. mendetik. Jaionepedia. Dana, edo zer nik beti dutan bat badauka jaione ditzen. Jaione hau zer... Ez. Hori ez da egia, azken fina... neutrinoan da kontua eta hori... Neutrinoa da, Alberto.